Kaixo eta ongitorriak saio berri batera, gaur abuztuak 21, osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu eta hemen platoan izango da. Hemen Igor Lantzekin egongo gara hizketan. Nafarroako Gazteriaren Institutoak eta Aralarre elkarteak elkarlanean ludopatiaren aurkako prebentzioaren escape room bat antolatu dute edo iesgela bat eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, baina 1781ko abuztuaren 21 Haitiko iraultza hasi zen. 100.000 esklabo armak hartuta altxa zirenean Saint-Domingue kolonia frantsesean gobernuaren aurka. Garaipen militar handia izan zen François Toussaint gidaritzapean. Urte batzuk geroago, 1882ko abuztuaren 21 Euskal Herriko zazpiak bat armarria lehen aldiz erakutsi zen publikoki. Donibane Loitzunen antolatu ziren Euskal Herriko nazioarteko jaien harira izan zen, Jan Jaurgainen diseinua zuen kartelean. Antoan Abadiak bultzatutako zazpiak bat goiburuaz lagunduta zioan. Aipatzekoa da Zuberoa eta Lapurdik beren armarririk ez zutenez oraindik Zuberoako bizkoindeen armekin eta Urruña eta Uztarraitzekoen ikurrien osatu zutela Jaurgainek. Goiburuaren arrakasta ia berehalakoa izan zen eta berehala hasi zen agertzen euskaldunen ekitaldi kultural eta politikoetan. Egun berean, baina 1940ko abuztuaren 21 Leon Trotsky hil zuen piolet batekin buruan jota Mexiko hirian Ramon Mercader kataluniarrak. Lenin hil eta Stalinen aurka botere borroka galdu ostean, Armada Gorriko buru izandako Trotsky kanporatu egin zuten alderditik lehenik eta Sobiet Batasunetik ondoren 1929an. Erbestean eman zuen ondorengo bizitza osoa. Eta bukatzeko 1960an Ernest Hemingwayek Agurea eta Itsasoa eleberri ezaguna euskaratzeko baimena eman zion Jose Artetxiri. Liburuaren hitzaurrean kontatzen du Artetxek idazle estatu batuarrarekin izandako enkontrua, nola egon zen ura zezenketatik itzuli zain eta nola gertatu zitzaion Donostiako Maria Kristina hotelea asmoa azaldu zionean euskaraz zelako adierazi ziola eskubideengatik ezer kobratuko. 1963an argitaratu zen Angel Goenagak itzulitako eleberria. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Laneko Osasunaren Institutuak 112 patologia kasu hartatu ditu, beroari lotuta. Laguntza jaso zutenen herenek lanpostuan izan zuten eragina. 10 lagundutik 6 gizonezkoak dira. Eragin handiena duten adintaldea 36 eta 64 urte artekoa da. Tratatutako pertsonen 22% temperatura altuarekin egiten zuen ariketa fisikoa. Argazki nagusian, uda honetan Galizian piztu diren sute handiek Karbaineda de Abia bezalako irudiak utzi dituzte. Honen titularrean, bizilagunek sutei aurre egin diete langileak falta direlako. Poliziako 37 ustezko pironmano atxilotu ditu. Nafarroako suhiltzaileak Asturias eta Leongo mugetan lanean daude. Eskuineko zutabean dauden lerroburuetan alde batetik disiplina batzordeak 2 partidarekin zigortu du Abel Bretones. Beste alde batetik gobernua airelineekin harremanetan jarri da noaindik Londresera hegan egiteko. Jarraian etxabakoitzeko PSIS berriz ere jendaurrean. Gainera, oinutsik ibiltzeko aurre eskolak oskoz bidea izena izango du. Bukatzeko burlatako PP eta UPNek udal gasturako bitxiak eta janariak kargatu zituztela salatu dute. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Londres eta Bartzelona noaingo aireporturako helmuga posibliak 2026an. Foru gobernuak 4 milioi baimendu ditu xede horietarako
eta beste 2 gehiagotarako. Argazki nagusian Ester Martinezek eta Felix Agustik eskuak lotu dituzte espetxeko kaperan egindako zeremoniaren une batean. Titularrean lehen ezkontza kartzelan, 2 preso Iruñeko espetxean ezkondu dira. Eskuin aldean daude 4 berrietan, batean immigrazioak funtsezko zeregina du nekazaritzan eta eraikuntzan. Bestean Israelgo armada Gaza hiria konkistatzeko prestatzen ari da. Ondoren Nafarroan 115 pertsona baino gehiago sartu dira COVID bidez hilabete batean. Ondoren Nafarroan 115 pertsona baino gehiago ospitaleratu dira COVID bidez hilabete batean. Amaitzeko bultzada berria Etxabakoizko hirigintza planari. Goiko aldera bagoaz, alde batetik Tafaiak agur esan die jaiei. Bestetik Jose Valentziak flamenko on fire ireki du. Amaitzeko barealdia Boio Morekin merkatu amaieran. Gara egunkariaren titularrean, lakuak Oñatira eta Tolosara eramango ditu asiloa eskatzen duten maliarrak. Espainiako gobernuaren positibitasuna ikusita, lakuakoak jaiari buruzko gutunak hartzea erabaki du. Eta aste honetan bertan aurre ikusten du Gasteizko kaleetan bizi diren Maliko 50 imigratzaile inguru aldi baterako Oñatiko eta Tolosako harrera zentroetara eramatera. Asilo eskaerak izapidetzen hasteko hitzordua noiz emango zain dauden bitartean. Halare, zehar errefuxiatuekin elkarteak ohartarazi duenez, bere 2 harrera zentroak Oñatikoak 100 plaza ditu eta Tolosakoak 30, dagoeneko gainezka daude. Beraz, lehenik eta behin deskongestionatu egin beharko dira. Argazki nagusiaren titularrean, Israelek 60.000 erreserbista mobilizatu ditu Gaza inbaditzeko, Cisjordania kolonizatzen ari den bitartean. Ezkerreko aldean Miguel Fernandezen erreportaia irakur dezakegu. Indiako errepresioak aldaketarako itxaropena ezabatu du Kashmirren. Beheko aldeko berrietan, batean udalak uko egin zion kudeaketa txarra bere gain hartzeari hilaren 16an Abandoinbarran. Bestean lakuak tentsio handiko eremu izatera onartu ditu Gasteizi. Onartu dio Gasteizi. Azkenik Aitor Manterolaren analisia dugu. Euskal Arrauna bere bizimodua egin duten kanpotarra. Berria egunkarian berriz titularrean jaki askoren garestitzea klimak larrialdiak eragin duela azeleratu du ikerketa batek. Europako zenbait ikerlarik aztergai izan dute klima aldaketaren ondoriozko lehorte, beroaldi eta uholdeen ugaltzeak nola eragin duen elikagaien prezioan. Aurre ikusi dute muturreko fenomenoak ugaritu ahala ohikoagoa bihurtuko dela jakin batzuk garestitzea. Irudi nagusian Israelgo armadaren tanke bat Gazako mugaldean ikus dezakegu. Honen titularrean Israelek hasi du Gaza hiria usteko operazioa. Armadak 60.000 erreserbista deitu ditu. Urriaren 7 baino lehen palestinarrak zerrendaren hegoaldera leku aldatzeko. Goiko aldean usta apala espero dute Arabako Errioxan. Mildui onjoak gogor erasan baitie mahatxondoei. Beheko aldean argazkian Julia Mengolini kazetaria dugu. Honen hitzetan, eskuin muturrari aurre egiteko bidea harreman sozial errealak berreraikitzea da aurrez aurre. Gainontzekoetan batetik Kai Nakaik, Olatz Salvadorrek eta Marenek Bilboko udalaren tratu txarra salatu dute. Bestetik bi udako serien 3 atalak ditugu. Voluntarioak eta kirolariak eta lanak seriena. Euskal Herri irratiari dagokionez, titular nagusian, Kamino Oskoz bezalako eredu feminista errepublikazale eta aurrerakoiak Iruñeko hiri pasaian goraipatu nahi ditugu. Iruñeko Aldezarreko Aurreskola Publikoak izena aldatuko du eta Kamino Oskoz Errepublika Garaiko irakasle komunista errepresaliatuaren izena hartuko du. Horrela erabaki du Hezkuntza Departamentuak eskola familiek hezitzaile langile eta zuzendaritzak martxan jarritako ekimenari erantzunez. Eskuineko berrietan, goiko aldekoan, Elisa Uarteren hitzetan, Palestinaren aldeko ibilaldiaren helburu nagusia genozidioaren kolaboratzaileak salatzea izango da. Ibaitik itsasora Lebapean 11 etapaz Nafarroa zeharkatuko du Palestinaren aldeko
aldeko hainbat herri ekimenek antolatutako ibilaldiak. Behekoan, Estefi Etxebesteren arabera, mentalki ongi prestatzea dirudiena baino garrantzitsuagoa da, harri jasotzean. Abuztuaren 9 errekor berria ezarri zuen Estefi Etxebestek, Zunbillako Ramon Latasa pilotalekuan. 100 kiloko harria 59 aldiz joratu zuen. 2014an Idoia Etxeberriak ezarritako 56 altxaldiak gaienduz. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain Igor Lantzekin gaude. Kaixo, Igor. Kaixo, egunon. Nafarroako Institutuko Gazteriak eta Aralare elkarteak ludopatearen inguruko escape room edo gela ies bat modukoa egin duzu, ezta? Eta, hori da, egon gara hilabete batzuk lanean, hasi baino lehen, egin genuen bilera batzuk. Aralare elkartekin bereziki, gu ludopateari zer den jakitzea, eta mami hori zurgatu ondoren, egin dugu escape room bat, edo esan duzun bezala, ies gela, abentura polit bat, espero dugu, parte hartzaile guztiak disfrutatzeko eta posible baldin bada, zeo zer ikasteko ere. Eta, horrela, modu labur batean, azaldu izakizu pixkat zertan datza Aralare elkartea eta zer egiten duen honek? Aralare elkartea da, elkarte bat lan egiten du egunero Nafarroan ludopatia prebenitzeko. Formakuntza ere egiten dute eta bere tresnak erabiltzen dute arlo horretan jendea edozein laguntza emateko. Eta zuekin elkarlane horretan escape room hau egin duzu, ezta? Eta zertan datza escape room hau kontatu? Escape room hau da ludopatia eta adikzio teknologikoak prebenitzeko. Hau da helburua nagusia eta joku bitartez eta abentura kooperatiba bitartez taldeak sartzen dira eta espero dugu mezu asko gai hori buruz hartzea, barneratzeko eta bere bizitzan erabiltzeko. Eta zein da escape roomaren gaia? Escape roomaren gaia da ludopatia prebenitzeko esan dudan bezala eta izena da deskontrol. Gauza da, zartzen dira amonaren etxe batean, amonaren arruntatxe batean, baina ambientazioa eta historiak, escape room batean behar dugu ambientazio bat, historia bat, eta helburu bat taldea lortzeko. Eta parte hartzaile sartzen dudanean, ni izango naiz aurke hartzailea mozorratuta, bibote dotor batekin, eta zartzen diet misterio bat asmatu behar dute. Zaitzen gara Agatha Christie modukoa pizka bat ambientazioa izatea, eta Cluedo, suposatzen dut, dakizu nola Cluedo joalazten den, badaude Cluedo zale batzuk mundu honetan, eta beste batzuk ez dute inor jolaztu. Baina gauza da, 3 kasu honetan 4 galderak asmatu behar dute. Zer, non, nork eta importantena zertarako. Eta galdera horiek asmatu ondoren, azken momentu arte ez dute lortuko, bere askatasuna berreskuratuko dute. Eta erantzuna aldatzen doa escape roomaren arabera? No, erantzunak dira beti berdinak. Beti berdinak, asmatzen dute nork lapurtu zion amona maiteari bere objektu gogokoena. Objektu baliagarri bat zen, eta jolazaren bitarteak haiek ikusiko dute mezu pila bat ludopatiari buruz eta ikusiko dute nola lapurtzaile bere etxean bertan bizi zen, izan daiteke biloba, laguna, izan daiteke iturgina zartzen den ere, izan daiteke ingleseko irakasle bere bilobaei etortzen den ere, edozein edo parte hartzaileak ere etortzen dira bisitanteak bezala, lagunak bezala, orduan haiek asmatu behar dute nork lapurtu zuen objektu baliogarri hori, zertarako diru trueke zatu zuten objektu hori, dirua metaliko lortzeko, eta segeletan, etxeko segeletan, eta asmakizun hori bete ondoren, froga asko pasatuko dute, egingo dute, handik, azkar eta lehen eta azkarrenik, ateratzen.
zerikusia dauka ludopatiarekin edo gaia ez dauka zerikusirik? Bai, lotura potente dauka, zen azkenean dirua behar dute jokuan aritzeko. Eta diru hori, hasieran hasten dira diru gutxekin, apustu etxe batean, kirol apustu batean adibidez, edo izan daiteke pokerrean, ruletan, edo txanpon makina hor, eta daudenak leku guztietan, taberna guztietan. Gaur egun bereziki kirol apustuak, daude leku guztietan, orduan, hasi dira diru metalikekin. Eta gero eta gehiago behar dute, konturatu gabe, eta, nik egiten ari nintzenean, harritu nau, nola, hori ziren benetazko testimonioak, eta nola, adibidez, hartu zuten dirua edo nolekuan. Beretzean bertan adibidez, kutxako oporrak dirua gordetzen ari ziren gurasoak, kasu honetan, amona, oporretak joateko familiakoekin, eta batean egun hori, kutxa hori utxik zegoen, duri gabe, eta gaixotasun hori gatik, edo zein gauza egin aldute, gaixotuak gaudenak, noski. Orduan, handik aurrera, sortu genuen historia hori, gai hau, eta pentsatu genuen, amonaren etxean, izan daiteke ambientazioi edo liku polit bat historia horiek adierazteko. Eta amonaren figura zerbaitengatik hautatu duzu? Amonaren figura izan daiteke edo nor familian maitagarri persona bat, izan daiteke berdin da amona, aita, ama, alaba edo osabak. Berdin da, orduan, baina amona pentsatu genuen figura polita bat zen, amonaren etxean gauza asko gertatzen diren beti, gazteak bereziki, gustora joaten dira, eta gauza honetan adierazi nahi genuen ere historia pizka bat gazten dako. Eta prozesu hau nolakoa izan da, ze escape rooma bukatuta dago, hainbat lekutan egin duzu baina nola hasi zen prozesua, nola sortu duzue, kontatu duzu pixkat horren inguruan? Daramatzagu hilabete batzuk, hasi ginen Aste Santuan, Lizarrako gazte lekuan, handazi ginen, eta egon gara Koreian, egon gara beste leku batzuetan ere, Uarte Iruñan, Uarterakil egongo gara, baina oraindik ez, eta beste batzuk ez falta zaigu ere. Eta nola hasi ginen, Aralarko dei batekin, saioak, Aralarkoa deitu digu, esateko nahi zuten prestatu escape room bat, bere garaian haiek prestatu zuten beste escape rooma digital modu bat, baina nahi zuten zer fizikoa eta jende gehien ahal eta gehien parte hartzaileak, bereziki gazteak parte hartzeko. Elkartu ginen, hitz egin genuen hori buruz, guri asko gustatu zitzaigun idea, gure montatzen dugu beste escape roomak ere, hau da giazatuko gure zigarren montaia, eta besteak dira berdintasunaren aldekoa, edo prebenitzeko kontsumak bereziki alkohola, baina beste drogodependentziak ere. Prebentzioa, baina beste kontu Prebenitzeko, sexualitatea eguruz eta bat, orduan ikusi genuen polita izan daiteke, proiektu horrekin aurrera jarraitzeko. Eta handik aurrera haiek kontaktatu zuten Nafarko Gazte Institutuekin, haiek ere gustatu zitzaizun ideia, eta hiruak batera elkartu ginen eta hasi ginen hitz egiten. Eta bilera asko ondoren, gu martxan jarri ginen, gure tramankulu guztiak, gure tresna guztiak, ambientazioi bat bilatzeko, edo zein udaletxean, edo zein gaztelekuan, gure montaia jartzeko, adibidez esparru horiekin, izan daiteke gela bat, gero, polita da, beste hiru gela baldin badago, egokitzen dugu edo zein lekutan, handiak, posible baldin badira, eta gela desberdinekin. Eta handik jartzen dugu gure tresna guztiak, eta tresna bakotxa daukate mesuak. Mesuak, ludopatia eta adikzio teknologikoa prebenitzeko.
Eta zuen gure misioia, eta azkenean lortu dugu, eta zorionez, martxan ari da. Eta nork pentsatzen ditu hainbeste froga? Froga horiek pastatzen dugu Tramankulu taldea, eta Tramankulu taldea gara nire bizitzako bikotea eta biok. Nire laneko bikotea eta biok. Egiten dugu. Gero ere gure seme alabak, hauntitzen ari dira, nera aroa sartu dira, ordu betidanik lagundu digute gure asmakizunak frogatzeko, lehendabitzeko eta gero hobetzeko ere. Orduan, hau da lantalde ere, elkarrekin lan egiten dugu. Eta esan duzu, mugitzen zaretela leku ezberdinetara. Ez dakit zerbait berezia behar duen leku horrek escape rooma egin ala izateko, ez dakit agian hemen egin dezakegu. Ezkenean, agurtutzen dugu dagoen lekuan, baina politena adibidez da gazteleku bat, udaletxe bat, sarrera batean, edo zein sarrera mota, pizka bat zabala baldin badaude, eskailerekin edo eskailererik gabe, eta gero bi gela, adibidez batzutan, anistazun gela ere biltzen dutena, ez dakit breakdance egiteko, oioa egiteko, olako gela handi bat, oso ongi da gela nagusia bihurtzeko. Eta gero handik, pasabide bitartez, edo batzutan, ate hori ikusten dudan bezala, beste gela dago beste aldean, gu izten dugu, eta proba batzuk gainditu ondoren, beste gelara pasatzen dira, eta beti polita da, gure monte guztiak zatituta izatea, ustekabeak, eta ea zer gertatuko den, edo zer agertuko den hurrengo gelan, ikusteko. Eta gaztei zuzendua dagoela esan duzu, baina ez dakit agian publiko gehiagori irekia zaudeten. Bereziki gaztei zutentatu dago, beste escape roomak bezala, gaztelekuan lan egiten dugun, baina beste herri batzuetan, bere errealitateagatik, bere tamainoagatik, adibidez, olako eskintzak eskaintzen dute herri guztiendako, eta bereziki guri oso importantea iruditzen zaigu ere gurasoak bere interesa adieraztea eta gertatu da. Guraso talde batzuk ere sartu nahi zuten, eta gurentzat iruditzen zaigu aukera paregabea lan hori buruz lantzeko etxean, eta haien tresnak ere martxan jartzeko ahal eta gurasoak egin nahi dugun gure gazteei edo gure neberi osasuna diburuz, gure nerabeak osasunagoa izateko. Eta zailtasunaren arabera, ezakit zailtasun handiko escape rooma den, ez gutxieneko adin bat behar den hori egiteko? Hori beti da parte hartzaileen esperientziaren arabera. Talde batzuk sartzen dira esperientziari gabe, eta ez dakite nola hasi, non da hasieran, eta nola jarraitu behar dute, baina berehala hartzen dute ritmoa, ikusten dute dinamikoa, eta jazten dira gauzak bilatzen beste modu batean, eta aurrera joaten dira. Gero hartzen dute talde batzuk, gazteak, helduak, eskarramendu asko escape roomari buruz, egin zuten escape rooma pila bat, eta haiek hasten dira beste jarrera batean. Esperientzia nabaritzen da. Esperientzia bizitza honetan edotzen gauzarako nabaritzen da. Escape roomaren arloan ere guzki. Eta ludopatiari dagokionez, zer da, nola sortzen da, ez dakit jaiotzen zaren zerbait den, ez dakit. Horretarako gustatuko litzateke Aralarko aditu batzuk hemen izatea, saioa bereziki, berarekin egon gara hitz egiten, eta berani baino askoz gehiago azalduko du zer den ludopatia eta aspektu tekniko guztiak azaltzeko. Baina ludopatia azkenean da deskontrol bat, horregatik deitzen dioguela, gure escape rooma, deskontrol arlo guztietan, bai personalki, bai emozionalki, bai familiakoekin, eta azkenean joku problematiko sortzen duenak ezin dute bere buruari kontrolatu impulso horiek mantentzeko. Eta badakizu dagoen profil
bat ludopatiarekin lotzen dena edo orokorra den? Jasateko profil asko eta desberdinak daude. Eta jokoan sartzen dutenak ez dute guztiak arazoak sortzen. Ez dakit, konparazioa bat egiteko, ni nire buruari ere lagundu zidan, pizka bat ulertzeko, beste droga edo adizioan bezala, alkohola adibidez, ez persona daztatzen alkohola edo alkohola daten dutena arazoak sortzen duena. Ludopatiari buruz gauza bera gertatzen da, eta jokoan sartzen dira batzuk, ongi pasatzeko, helburu hori lortzen dute neurri baten arte, eta beste batzuk erortzen dira ludopatiaren munduan, oso desagina eta oso gorra dela, eta haiek bai laguntza behar dute. Eta horretarako Aralar dago lan gainezka, eta daukate profil asko eta desberdinak. Arazoa berez ez da jokoa, baizik eta adikzioa sortzen denean, ez? Hori da. Eta profilari buruz, jendea denetari dago, adibidez jendea zerre daukatena edo antsietate berezi bat, eta jokaren bitartez hasten zaie antsietate edo arazo hori momentu batean, eta handik sartzen dira, beste batzuk pentsatzen dute bizitza erreza dela, eta sorteko golpe batekin, diru modu oso errez batean lortu dezakete, beste batzuk ere, eta hau da arazoa handia ere, gaur egungo kirol apostuak, pentsatzen dute kirolariak direnez, eta kirolari buruz menperatzen dute konzeptu eta izen asko adibidez, edo tresna eta abilez asko, eta pentsatzen dute kontrolatu dute jokua hori. Eta jokua diseinatuta dago inor ez kontrolatzeko, aldrebez. Jokua kontrolatzen du bere tresnekin, ez dago arau matematikoa logaritmo horiek kontrolatzeko. Orduan, baztertzen dira zare horretan, eta oso zaila da ateratzea. Horregatik ere deskontrol, ez? Horregatik. Beste profil bat, hori jazten diren adibidez mugikorrarekin. Eta internet bidez oso erreza da, zure gelan ordu asko pasa dezakegu gauzak bilatzen ikusten, inor guri ikusi gabe, handik ere deskontrola sortzen da, eta oso anonimoki edo lo egin gabe ere, baina naiz eta tresna teknologiko horiek oso erreza ematen dugu nola jokuan sartzeko, egia da, estadistikak eta adituak esan dituten gaur egun joku presentziala pantailako arloan, baina askoz gehiago agertzen da. Hori bai, ezke bat harritu zitzaidan, hasieran, baina hola da. Orduan apostu etxeak edo kirol apostuak tabernan daudenak oso kaltegarriak dira, gizarte honetan. Eta gero, esan duzuna internet bidez egiten den jokoa, gazteentzako askoz eskuragarriagoa da, ez? Azkenean, igual kirola apostu etxeetan ezin dira joan edo ezin dira sartu, ez dituzlako 18 urte, baina mugikorretik bai. Teoriaz ezin dute sartu apostu etxean, eta mugatuta daude, daukate adina bat sartzeko, baina tabernetan makina horiek bereak direla, eta han ez dago mugarik. Zaila da, tabernaria esatea zenbat urte dituzu eta ezin duzu txanpona sartu makinan. Orduan, beti bezala, araua behin eginda, trikimailuak ere daude, hori, kasurik ez egiteko. Eta gurasoen erantzunkizuna zein da honetan? Beti bezala, gurasoak maitasun inkondizionala haien seme-alabei, handen nerabei, edo zen gauza prest daude egiteko laguntza emateko. Edo, kasu honetan, Aralar elkartera eramateko, laguntzeko, eta behar dena egiteko.
Eta guraso izan da, nola detektatu daiteke zure semea ludopatia daukala edo? Gizarte gauza guztiak bezala, gazteak denetari gustatzen zaie daztatzea, egitea, eta beste gauza interesgarria izan daiteke, jokoan tartzeko, apostuak egiteko, lagunekin osasunako partidua lagun artean ikusteko pixka bat emozio gehiagorekin, sartuko dugu euro bat edo 5 euro apostu makinan eta lortzen dugu emaitza, diru pixka bat lortuko dugu. Eta hori bai, hasten dira sozialki, baina gero eta gehiago ikusten da nola bere taldean ateratzen ari dira jarraipen horrekin sartzeko eta noski gertatzen dira bere arazo sozialak. Eta bere lagunetik, pizka bat, beste lagun taletik ateratzen dira ere. Eta horregatik garrantzitsua da prebentzioa, ez? Zertan da garrantzitsua prebentzioa honetan? Prebentzioan formakuntza importantea da eta bereziki jakitzea zer dagoen mundu horretan eta ze eraginak izan daiteke. Importantena, hitz egin, gurasoak bezala edo zalantzak baldin badaukagu, beti daude adituak prest laguntzeko. Baina errealitatea jakitzea eta zer dagoen gure ingurunean beti oso importantea. Publizitatea adibidez, ikusten dugu leku guztietan, nola normalizatzen dute olako apostuak. Hori ja pizka bat landu dute hori buruz, baina lehen ikusi genuen nola futbol talde guztiak ez, baina asko, zeukaten kirolbet edo olako apustuetxeak, bai osasunakoak, eta dira umendako edo nerendako dira mitoak, dira pertsona eragin handia daukatenak, eta ikusten dugu ere telebistan, loterian, 11, bien jugado esaten dute, bien jugado da oso zaldi hori, oso trikimailu askorekin erabilita daude, eta kontuan hartu behar dugu nola gizartea daukagu estimulu pila bat txade horretan zartzeko. Kontu handiarekin ibili behar gara. Jakin behar dugu, bai. Eta, escape roomara bueltatuta, non egon zarete escape roomara egiten, nora joango zarete orain? Ea, gogoratzen dudan lista osoa, baina hasi ginen Lizarran. Gero joan ginen, Ugarte Iruña. Egon gara Koreian, egon gara bost egin dugu momentuz, bost leku desberdinetan, begiratu behar du, nire egitaragua maitagarria, daukadan jarrita sukaldean, edo mugikorraian ere. Eta irailan, urrengoa izango da, irailan 11 eta 12an, izango da Iruñan, Gaztelekuan, izango da 11 eta 12an, okertzen ez baldin banaiz, ostegun eta ostiral batean egingo dugu 3 talde, bakoitza normalean egun osoan egiten dugu 6 talde. 6 talde baino gehiago oso zaila da egitea egun oso batean. Jokua da ordu bat parte hartzaileendako gutxiagoera jokua egiteko. Haien estrategian ebara izan daiteke pizka bat gutxiago, pizka bat geroago, eta gero behar dugu ordu erdi bat denako katzeko, beraz, ordu eta erdi bat talde bakoitzeko bider 6, bider montaia eta ez montaia, hori, egiten dugu normalean, talde kasu honetan Iruñan egingo dugu 2 arratsaldetan. Gero joango gara Ailegira, Lizarraren aldean, joango gara Barainanera, ere, Burlatan, Altsasun, eta gero daukagu beste batzuk prest, Ugarte Erakilen, Betelun, eta bar,
eta ez dugu goratzen momentu horretan gehiago, baina badude. Bueno, agenda bete-betea daukazue. Bai, agenda beteta daukagu, eta oso pozik gaude nola erakuntzak gustatu zitzaien ideia hori, eta Nafarroako gizarte zerbitzuari esker, haiek zabaldu zuten ideia, eta bai, martxan gau, Zizurren ere, egon ginen, Zizur gazte leku berrian, leku paregabea zen ere, gure montaia egiteko, eta aurrera, jarraituko dugu. Eta egin duzuen lekuetan, zer harrera izan duzue, zer moduz joan da? Momentu arte oso pozik gaude, adin desberdinak sartzen dute, 12-tik, 30 urte arte, eta bai gazte lekuak, monitoreak eta partatzaileak ikusten dute ekintza polita zela, eta modu dinamiko batean mezu pila bat hartu dezakete gai hori lantzeko eta bere buruarekin hitz egiteko, edo pentsatzeko, eta eragin polit bat lortzen dugu, da gure helburua nagusia. Bueno, Igor, baina ez dago galera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan, animatu, gonbidatu, ez dakit. Animatu eta gonbidatu noski, escape roomak da jolas bat azkenean, eta guri gizakiok gustatzen zaigu jolastea, eta kasu honetan da jolas kooperatiboa, jolasteko lagunen artean, eta esperientzia oso polita da, jakiten dutenak zer den escape room bat, edo gu txikitatik beti gustatu zitzaigun ere ginkanak, azkenean da ginkanako dinamika moduko bat, baina askoz landuta, askoz intensoagoa, eta modu horretan saiatzen gara mezu batzuk, mezu asko sartu jolazaren bitarteaz, gero bakoitza bere buruarekin bizitza gero eta gehiago disfrutatzeko. Bueno, zuri eskerrak eman gure platora etortzeagatik eta escape rooma saltzeagatik, eta ea zer moduz joaten den geratzen direnak. Espero dugu oso ongi, joango direla, eta mila esker zuei deitxagatik. Bueno, ondo segi, Igor, agur. Gutxunean arte, agur. Eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, osteguna giro freskoa eta eguzkitsua itsasotik zaparradak sartzeko jarraituko dute. Itsasotik zaparradak sartzen jarraituko dute. Euri zaparradak batez ere ipar isurialdean egingo ditu eta goizean eta orduan zenbait lekuetan trumoitsuak eta handiak izan daitezke. Arratsaldean eta gauean zaparradak goizean baino txikiagoak eta bakanagoak izango dira. Haizeak ipar-mendebaldetik joko du eta tarteka enbarazu egingo du. Temperatura baliteke pixka bat jeistea eta maksimoak 20-23 gradu artekoak izango dira. Ostiralean orduak pasa ahala hobera egingo du eguraldiak. Egunaren lehenengo partean, batez ere goizean eta goizeko lehenengo orduetan, zaparrada txiki batzuk egingo ditu han-hemenka Kantauri isurialdean. Goizak aurrera egin ahala, ordea pixkanaka ostarteak zabalduko dira. Arratsaldean hegoaldean giro eguzkitsua gailenduko da. Temperatura maksimoak igotzen hasiko dira eta hegoaldean ostegunean baino 2-4 gradu gehiago izango ditugu arratsaldean. Haizeak ipar-mendebaldetik eta iparraldetik joko du. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrezketa berriekin. Mi esker zuen arretagatik, agur, bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.